Konmemoratzen dugunean, oroitzen dugu Gaztela, Gaztelak Nafarroa inbaditu zuela eta bere menpe hartu gintuela. Hori gutxi gora bera esan da. Beraz, errealitate historikoa hor dago eta urtez urte batzuk gorde dute bere oroitzapenetan. Harrigarria da, duela 500 luze urte gertatutakoa, nola gure espirituan gorde izan den ezabatu ez da egin. Eta galdera da, eta nolatan ez dira gauza horiek ezabatzen horren beste denbora pasatzen bada. Dudarik gabe hor, zauri bat egin zen, idazle batek esan zuen zauri zarra, eta zauri ez da sendatu. Eta belaunaldi pasa izan da, eta mendez mende, eta hor gelditu da, espiritu hori, menperatuak izan garela, herri bat garela, menperatu den herri bat, baina herria existitzen dela. Beraz, gurean, batetik zorigaiztoko gertaeraie, baina beste batetik badugu kapazitatea gurea sentitzeko, gurea gordetzeko, eta aurrera jarraitzeko, eta zentzu horretan, ni bederen, oso arronago gure komunitateaz. Nola gordea izan duen, traba guztien gainetik, podere guztien gainetik, ahal izan du gorde bere memoria historiko hori, rebindikatu du, eta momentu honetan, izugarrizko indarrarekin berrartzen ari garen, gure kolektibidadean berartzen ari garen konzeptu guzti hauek. Beraz, mantendu behar dira, horiek zuziriak dira, gure bidean, zuziriak dira, horregatik komenigarria da urtero oroitzea orduan gertatutako.